nire burmuinean iniziatzera. Itxasoz, jantzi omen zen behin, Alfonsina Estorni. Jantzki horrek, egitate ezain poetiko bat gordetzen zuen, Estorniren suizidioa. Kantuak dioenez, Estorni ezarian urratsez urrats barneratu zen itxasoan, ikerlariek beste bertsio ezain poetiko bat babestu dute ordea. Uharri batetik bota omen zuen bere burua uretara, Mar de la Platako La Perla hondartzan, 56 urte zituela. Aspaldi zen, minbizi malapartatu bati buru egiten ziola. Estorniren itxasoarekikoa ordea etzen soilik bere bizitzaren akaberako kontua izan. Haren poesia itxasoaren erreferentziaz josirik da. Poetak itxasoaren indar eta amorrua mens dituela dirudi, beretzat nahi dituela haren ahal eta hondarraldiak. Ez da hori alabaina, Estorniren jantzki poetiko bakarra. Gizonek eragindako zaputz eta amorrazioak tai gabe azaltzen zaizkigu bere poemetan, lerro suntsitzaileekin maiz. Gizonek nahiago dituzte haragiari emanak. Baliteke nik neurtitzetan oro sentitua ez izatea sekula izan ezintzena baino. Zerbait debekatua eta erreprimitua sendirik sendi emaztetik emazteraino. Diote, egin beharreko guztia neurtua zegoela nire jendearen familia leinuetan. Diote, isilak izan zirela amaren aldeko emakumeak. Baliteke, benetan. Inoizka, amari askatasun irrika sumatu nion, baina samin sakona igozitzaion begietara eta itzalean egin zuen negar. Eta garrazturiko, garaituriko, mutilaturiko hori dena, haren ariman itxita zegoena, ez ote dudan neuk askatu.